eta falta horretan. Greba egun bateratua dute gaur Gasteizko Mercedes-Benzen langile batzordea zatitua dago, baina gaur lanuztea egiteko deialdi bateratua egin dute. Eta aurreko bietan bezala sekulako arrakasta izan du. Sindikatuen arabera langileen 85% ez da lanera joan. Goizean goizetik piketeak egin dituzte lantegiaren sarrean, baina ez da istripurik izan. Lan malgutasunaren ordez soldata igoera izan dute gaur aldarrikapen nagusi, puntu horretan bat egiten baitute guztiek. Bada Mercedeseko lan gatazkaren erdian, Arabako metalaren sektoreko 20.000 langile daude gaurko grebara deituta ere. Horrela, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako fabrikarik handinaren aldarrikapenek sektoreko hitzarmen probintzien aldeko aldarriarekin bat egin dute. Arratsaldeon guztioi, Arabako langile borroka une historikoa bizitzen ari da. Arabako metalezko eta Mercedeseko beharginak batu dira Bilbo plazatik atera den manifestazioan Gasteizen. Jarraipen handia izan du eta zeari lan hitzarmen berria eskatzen diote. Mercedeseko batzordeak eta Arabako metalgintzako beharginak manifestazio bateratua egin dute patronalak blokeatuta dituen lan hitzarmenak negoziatzeko. Bi deialdiak 11:30 abiatu dira Gasteizko Bilbo plazatik. Atzo ere Mercedeseko hainbat sindikatuk greba egin zuten eta jarraipen oso zabala izan dutela aitortu dute. Helburua esan bezala lan hitzarmen berria negoziatzea. Eta aipatu bezala inflexio puntu baten gaude, eta geroz eta jende gehiago animatzen ari da grebetara, izan ere 20 urte eramatzagu hitzarmenik gabe, eta jendea esnatzen ari da, jendeak badaki KPI-a lortzeko borrokatu behar dela, eta hitzarmen duin bat lortzeko borrokatu behar dela. Eta gainera Bizkaian ere hasi dira, beraz, uste dugu horrekin guztiarekin indarrak edukiko ditugula zehari izateko, ustaiak 8 daukagu datorren bilera, mugitu behar dela, bai ala bai. Pozik gaude, ekoizpena berriro gelditu dugulako, eta langileok enpresari esan diogulako nahikoa dela, eta benetan negoziatu behar da, eta ez orain arte egin duena, inposaketa bat egin, ez ere negoziatu gabe. Hitzarmenaren gaineko negoziazioan dagoen blokeoagatik deitu dute greba sindikatuek. Salatu dutenez, malgutasuna handitzeaz gain, zuzendaritzaren asmoa da soldata murrizketak ezartzea hitzarmen berrian. Arratsaldean berriro bilduko dira Mercedeseko sindikatuak probintzia plazan, 6:30. Bada Gasteizko Mercedes fabrikako lan gatazkaren egoera ikusita, ea lanuzteak justifikatuak diren galdetu genion atzo Arantza Tapia Jaurlaritzako garapen ekonomika sailburari. Langileen ikuspegitikan eta beraien ordezkarien ikuspegitikan, beraien lan baldintzak aztertzea eta ondo definitzea bere zeregina da eta logikoa da zentzu horretan. Beste hainbat plantetan, ez bakarrikan hemen Euskadin, baizik eta demagun Europa osoan, gu Europa arragea, gertatzen dira horrelakoak. Enpresa berri bat esaten genuen kasik planta berri bat sortu behar deala eta beharrak ere desberdinak izango dira, bai lanpostuen aldetik, bai formakuntzaren ikuspegitikan, eta malgutasun hori beste planta batzuetan ere eskatzen da. Beraz, nik uste lortu behar dena da, bai enpresaren ikuspegitikan, bai langileen ikuspegitikan, bakoitzak bere interesak defendatuz, gauzatu dadila inbertsio hau eta gauzatu dadila proiektu berri hau. Beste kasu batzuetan ere lortu izan dute, beste urteetan ere, eta konfiantza dugu hori lortuko dela. Eta Araban soilik ez, metalak badu borrokarako beste lurralde bat hartuta gaur, Bizkaia. Grebalarien piketeak goizean goizetik aritu dira, hitzarmena eskatzeko metalaren grebaren bigarren egunean. Istiluak izan dira eta poliziak grebalarien aurka aulartu da. Iurretako Arriandi industrialdean pertsona bat atzilotu du ertzaintzak.
Bestaldetik, goizetik abiatu da Irungo alardea. Urte luzez eztabaidatsua izan da, herria bitan banatuz. Gaurkoan giro lasaia sumatu da, dena den udalaren erantzunik jaso gabe antolatu dute alarde parekidea. Eta alkateak harrera alarde tradizionalari bakarrik egin dio. Ikus dezagun jarraian sakonago. Gaur ekainak 30 Irunen samartzialak ospatzen ari dira eta horrekin batera alardaren desfilea. Urte luzez eztabaidatsua izan da herria bitan banatuz. Badira alardearekiko duten jarrera dela eta egun horretan elkarrekin egotari muzin egiten diotenak ere. Eguna bananduta pasatzen dutenak. Familia horiek normalean ez dira elkartzen. Baina ez aurten, ez beste urteetan. Eta badaude. Eta horrela badago peinagarria. Baina, hola da, hori gertatzen da Irunen, baita Onjarbin ere, orain dela ja urte asko. Pena ematen du. Aspalditik dagoen gatazka da alarde parekide eta baztertzailearena. Azken urteak lasaiagoak izan badira ere. Izan da oso gogorra, izan da. Orain askoz lasaiago dago, hala ere, ez da, batere normala bizitzen duguna Irunen, Onjarbin ere. Ez da batere normala. Haiek baztertzen gaitu. Zen garaia hori zela pasada bat. Horroroz bai. Minoria bat bezala aguantatu egin behar genuen. Gainera gure helburua oso argi geneukan. Orduan hori lortzeko egon behar ginen. Eta benetan, jende asko sufritu du, asko. Eta urtengoa lasaiagoa izan arren udalaren erantzunik jaso gabe antolatu dute alarde parekidea. Antolaketa bere gain har dezala eskatu zioten orain hilabete batzuk Irungo udalari, baina honek ez du erantzun. Andreak baztertzen dituen desfilari ordea harrera egin dio. Hemen egiten dira bi alarde. Eta udaletxeak ez dauka alarderik. Ez dauka. Ez gurekin, ez besteekin. Bestea da pribatua. Beraz, triste da, ez? Ostera urten erean izan dira Emakundeko zuzendari Izaskun Landaida, EAEko Arartekoko ordezkariak eta Espainiako gobernuko ordezkari Denis Itxaso. Azpimarratzeko abestaldea urten lehen aldiz alarde parekideak udal gobernu taldeko kide baten eskutik jaso duela hiriko bandera. Miren Etxebeste berdintasun zinegotziak eman die ikurra, Elkarrekin Podemos iuko kideak. Hor bai, aigea pixkanaka, beste modu batean ere bai berdintasuna sustatzen Irungo hirian, pixkanaka baita ere jendeak ulertu dezan berdintasuna ezin dela 15 egunetan, urteko 15 egunetan edo hilabete batian albo batera utzi, ez? Berdintasuna urtero defendatzen, egunero defendatzen den kontua dela, eta ez dago salbuespenik, ez? 1998an ekin zioten borroka horri, alarde parekidearekin berdintasuna aldarrikatuz. 1998an jasi ginen alarde bat osatzen, alarde bat non gu emakumeok egiten dugun gauza guztiak, adibidez ni orain general naiz, baina naiz txibilito jotzen edo danborra edo denetatik. Beste alardean hori ezinezkoa da, ez digute uzten, bakarrik kantinera izan behar gara. Eta horren kontra egin genuen alardea. Gaurko desfilean ere alardean emakumeak bezalako oihuak entzun dira. Euren helburua ez da ordea alarde parekidea ere onartua izan dadin lortzea, alarde bat eta bakarra eta parekidea izan dadin lortza baizik. Baina hori lortzeko udalak zerbait egin behar du, paso bat eman behar du. Momentuz oso gertu ez dut ikusten, baina ari dira gauzak aldatzen, ari dira. Euria izan da nagusi gaurko alardean, dena den alarde parekideak harro egin du bere bidea, txalo eta aldeko oihu artean. Esan bezala, Irunen San Martzialak ospatzen ari dira eta horrekin batera alarde desfilea. 2 urte zeramaten herriko jairik gabe, beraz ikus dezagun jarraian, pandemiaren ostean herritarrek nolako ongietorria egin dioten. Uda Ziberritan jaiak protagonista ditugu Euskal Herrian. Esaterako Irunen San Martzialak ospatzen ari dira eta gaurko egunik handiena bertan, alardearen desfilarekin.
Pandemiaren etenaldiaren ostean bueltan dira festak herritarreko gotxortu aldituzte. Irunen izan gara herritarren ahotsa jasotzen, ona hemen kontatu digutena. Bai, urten dira Juliak ikusten dituen lehenengo San Martzialak. Eta bihar jantziko da kantinera jantziarekin. Normala denez gogo handiarekin, eta dena festak aguina, eta gogoki, esperoan. Iaz eta aurreko urtean nahiko triste izan zen, baina urten ja konten, eta gogo handiekin. Nik uste dut jendea gogoakin zegoen, nabaitu da jendea animatuta daudela, jendea gogoakin hartu dula festak, eta nik uste dut lehenago, baina igual alaiagoak. Ekainaren 30 honetan alardea da nagusi. Zer nolako egitaraua dute herritarrek? Goizkeiki, txikiak usten hauen, porque gainera berarentzat da aurreneko urtea baita ere. Eta hori alarde ikusi, gero mendira igo, ez duen hori handirik askorik egiten. Bazkaldu familiakin eta arratsaldean berriro alarde ikustera. Alardea ikusi, zaldilekin egon, eta familiarekin ospatu, bazkari baten. Azken urteak nahiko tentsiorekin bizi izan dituzte, pixkanaka baretzen doa berdintasunerako bidean. Azkenean bakoitzak bizitzen du festa nahi duen moduan. Orduan bakoitzak, ikustu bakoitzak juten dela ikustera nahi duen alardea eta bestearen arrespetatuz eta listo. Bakoitzak egiten du bere plana eta badago aukera bientzako eta bakoitzak egiten du nahi duen eta listo. Nik uste azken aldian ja lasaiagoa dagoela, asuntoa, baina oraindik gatazka hori hortxe dago eta ikusiko dugu aurrerantzean ze irten bide etortzen den. Bestaldetik, SATSE, ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek planto egin diote berriro osakidetzako zuzendaritzari eta ez dira ostegun honetan aurreikusitako maiz sektoralean eseri. Izan ere, salatu dutenez, iaren 27an osakidetzari helarazitako egiturazko arazo larriak konpontzeko jorratu nahi zituzten gaietako bat ere ez da osasun sailaren deialitako behin betiko gai zerrendan sartu. Ester Saavedra, ELako osakidetzako bozeramailea. Ez dugu uste deskonexiorik dagoenik, benetan honen atzean dagoena da, benetako errealitatea eskutatzeko ahalegin bat. Orduan Eusko Jaurlaritzatik beti saltzen digute kudeatzaile onak diala, eta askotan eman izan diguten irudia da osakidetzaren kalitatea bikaina dela. Gu aspaldi gabiltza desegitea salatzen, pasatzen ari dena salatzen, eta gainera ikusten dugu, garai batean Eusko Jaurlaritzaren ustetan gu ginean hori salatzen gendun bakarrak, baina uste dugu momentu honetan gizartean dagoela, gizarteak ikusten dula, eta argi dagoela ze pasatzen ari da. Eusko Legebiltzarrean, EH Bilduk, Elkarrekin Podemosik, PSek eta EAJak hezkuntza eraberritzeko lege baten inguruan udaberrian hitzartu zuten ituna mugarria izan da. Eta antzeko prozesu bat da orain osakidetzaren inguruan ardaztu behar dena proposatu du EH Bilduk. Gaur proposamen horren inguruan ponentzia bat sortzeko eskea egin du parlamentuan. Izan ere, Madalen Iriartek nabarmendu du osakidetzan ematen den hartak oro har okerrera egiten duela. Eta zentzu honetan gogora ekarri nahi dut hezkuntza arloan gai izan garela, arazo nagusiak identifikatu eta konponbideak planteatzen dituen akordio estrategiko bat erdiesteko. Osasunari dagokionean ere akordio zabal bat lortzeko gai izan beharko genukeela uste dut. Astelehenean, Sagardui sailburuak esan zuen bere eskua luzaturik dagoela elkarrizketa bidez akordio batetara iristeko. Eta biharko plenoan bere hitzak egiazkoak eta zintzoak direla erakusteko aukera izango du. Euskal Herria Bilduk mozio bat aurkeztuko duelako elkarrizketaren bidez akordio batera iristeko. Hain justu ere, berak esandako hori egin ahal izateko. Eta jaiez, Iruñeko peinek, 2022ko Sanfermietarako pankartak aurkeztu dituzte gaur goizean egindako prentzaurrekoan.
Aiaraldeko Euskalgintzaren Kontseiluak hautagai euskaldunak eskatu dizkie alderdiei. Udal hauteskundetarako zerrendei puntuazioa jarriko diela iragarri du Kontseiluak. Hautagai euskaldunen kopurua irizpidetzat hartuta. Alkategai elebakarra dutenek ez dute gainituko ebaluazioa. Ariketa hori beste eskoletara zabaltzera dei egin dute. Aurrera pausoak nahi ditugu euskararen normalkuntzan. Hizkuntz eskubideak udaletan bermatzea nahi dugu. Horregatik, ezinbestean, hautagai euskaldunak nahi ditugu. Guztion bultzada behar dugu euskarak aurrera egin dezan. Euskaldunok aurrera egin dezagun. Euskara aktibatu. Beharrezkoa deritzogu, hauteskunde zerrenda publiko egitean, hautagai bakoitzaren informazioarekin batera pertsona hori euskalduna edo euskaldun hartzailea den adieraztea. Transparentzia ariketa bat izateaz gain, herritarrok bozka eskubidea ahalik eta informazio osatuenarekin gauzatu dezagun ezinbestekoa da. Informazio hori eskaintzen duten zerrendak modu positiboan baloratuko ditugu publikoki. Euskaldun kopuruaren gainetik, informazioa emate hutsak euskarari balioa eta garrantzia ematea baitaka. Pirinetako bidearen hasiera da Jaizkibel mendia Gipuzkoan gure eskuk uztailaren 2 antolatutako ekimenean. Hala 300 gailur baino gehiagoko argi lerroaren abiapuntua izango da mendi Gipuzkoarra. Pirinetako bidearen gailurretako eta aireko irudi ikusgarriak eta ekitaldi politikoa zuzenean eskainiko da Hamaika telebistan gaueko 9:00 gaueko 10:30 zuzenean Ana Barkatu Iruretagoiena eta Maider Galardi kastariek gidatuta. Nazioarteko komunitateari bidaltzen diogun mezu hori dela garrantzitsua. Lehenengo aldiz, Euskaldun eta Katalanok elkar hartuta bidaliko dugu mezu hori. Bi herri gaudela hemen libre izan nahi dugunak eta gure ahotsa entzun eta errespeta ditu dadin eskatzen dugula. Aste honetan bertan, Eskoziak iragarri duenean, baduela plan bat eta 2023ko urriaren 19an, bigarren autodeterminazio erreferenduma egingo duela. Uste dugu, gu ere badatorren olatu berri horretara igo behar gerala, ez gaituela olatuak hondartzan harrapatu behar, itsasoan harrapatu behar gaituela, igerian harrapatu behar gaituela, lanean, eta horretarako Katalanen eskutik bidea egiteko garaia da, eta horretaragoaz larun batean gaiur. Bi herriok elkar hartuta, sarritan esaten da, Butariko bakoitza Pirineo guztiak argistatzera joango bagina akaso ezinezkoa izango litzatekeela edo oso zaila izango litzatekeela. Baina bi herrik elkar hartuta gai izango gara hori irudikatzeko barrura aldera. Baina ez da hori, bakarrik. Kontua da Europari ere mezu argi bat iritsi eta helaraziko diogula. Eta da, bi herri bagaudela, bi nazio estaturik gabeko bagaudela, erabaki nahi duguna, gure autodeterminatzeko eskubide hori gauzatu nahi dugunak, eta gainera autodeterminatzeko oso determinatuak gaudela. Ze hain izango da ederra, hain izango da bi herrien artean, aurreneko ekimen bat elkarlanean egiten dana, bide batez, esan behar dut baita ere, elkarlan hori etorri dela geratzeko. Hau da, guk jarraituko dugula katalanekin eta badagoela gogo bat bai eurengandik eta bai guregandik, garatzen joateko oraindik ekimen gehiago. Beraz, hemendik nik egingo nukeen deia izango litzateke etzazue galdu uztailaren 2ko ekimena gure esku antolatuta, baina ez gure esku bakarrik beste hainbat eragileekin batera eta bi herrien arteko ekimen honetan parte hartzea garrantzitsua izateaz aparte bihotzean gordeko duzuen ekimena izango. EH Bilduk eta Espainiako gobernuak Lakumbre jauregia eta Ezkaba memoria gune izatea adostu dute. Bada Lakumbre memoria gune bihurtzeko erabakiak jaso du Laza eta Zabalaren zeniden babaiza. Bada Ibon Meñika gizarte integratzaileak gaiari heldu dio gurean. Datorren astean San Ferminak dira, dano dauz pozik San Ferminak ospatzen dirako berriro, baina San Ferminetan Germán Rodríguezen oroitzapena berriro ere mahaigainatuko da, eta 78ko aitortza hori oraindik ere egin gabe dago, erreparazioarik egin gabe dago, beraz, zelan bait honek adierazten duena da, lan handia badagoela egiteko norabide askotan, ez? Pausu bat bai,
errealidadeak baita ere apurtxo eta astinditzen dituela, baina gauza asko daudela egiteko plano ezberdinan. Instituzionaletetik abiatuta ere. Aitortza instituzionalik gabe gauza asko egin daitezke, baina hor erantzukizun handi bat dago alderdi politikoen partetik. Nazioartean Errusia NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundearen bazkide estrategikoa zen 2010ean, Mendebaldeko Aliantza Militarrak aurreko kontzeptu estrategikoa onartu zuenean. Bien arteko harremana ordea gaiztotuz joan da. Horren bestez, datorren hamarkadan NATOren jarduna giratuko duen bide horriaren arabera, Errusia bilakatuko da aliatuen segurtasunerako mehatzurik zuzenena eta esanguratsuena. Basic principles that grant peaceful coexisting among nations, such as state sovereignty or territorial integrity, among others, have been dramatically infringed. This is why today, together from Madrid, we are sending a very strong and clear message to Putin. You will not win. Sánchezek daukan nahi duena, Biden eta beraren arteko argazki bat, horretaz doa. Zenbait gauzetan gogora ekartzen didala lehenengo mundu gerraren aurreko garaietan. Fronteak gero eta kohesionatuagoak, gero eta zerakide gehiago bilatzen direla. Diferentzia txiki bat, edo txikia baino, importantea bai ikusten dio dela, eta da, garai hartan ez bezala, orain enfrentamentua ez da bipolarra, segurazki hiru polarra baizik. Aldaketa kualitatibo bat. 2001ean NATO zentratu zen gehien bat terrorismoaren kontrako gerran, eta orain dako paradigma aldaketa guztia. Gerra hotzetik ona NATOren goi-bilera garrantzitsuenean. Errusia aurkaritzat jotzen da, hori argi dago, baina badago beste erabaki bat, eta hori guztiz estrategikoa da, eta da epe ertainera Txina erronka bezala jartzen dela NATOrentzat. Albistegiari agur esateko beste kontu bat, Gasteizko Oian Eder Euskararen Etxeak 8 urteko ibilbidea eta gero bere ateak itziko ditu. Lasagarra kulturelkarteak lanean diardu kulturgune euskaltzale berri batean. Gasteizko kafe antzokia erramintari kalean kokatutuko dena. Eta horrekin agurtuko zaituztegu, besterik ez uraldetik gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran hamaika.eus atarian. Onda izan. Gasteizko Oian Eder Euskararen Etxeak 8 urteko ibilbidea eta gero bere ateak itxiko ditu. Lazarraga kulturelkarteak lanean diardu kulturgune euskaltzale berri batean, Gasteizko kafe antzokia errementari kalean kokatuko dena. Euskal kultura erakusteaz gain bertan sormena sustatu da eta Euskal Herri osoko sortzaile eta kulturzaleentzat erreferente bilakatu da Oian Eder. 8 urte hauetan zehar egindako lana, jarduerak eta proposamenak ezagutzeko Iker Duran administrazio eta kudeaketa arduradunarekin bildu gara. 2014 urteko amaieran hasi ginenean, nahiko hilabete esan bezala zailak izan ziren, ez? Dena ondo zehaztu behar izan genuen, proiektuaren helburuak ondo finkatu, oinarri bat izateko, eta horiek aintzat hartuta, hasi ginen poliki-poliki programazio bat antolatzen. 5 helburu finkatu genituen, alde batetik Euskararen erabilera bultzatzea, euskarazko kultura sormena sustatzea, euskara normalizatzen dauden eragileekin elkarlana endotzea, kultura erreferente bat izatea, erreferentzialtasun hori lortzea guretzat ere garrantzitsua zen, eta 5. zen euskara eta beste hizkuntz gutxituak aztertzea. Orduan, 5 helburu horien inguruan lanean ibili gara 8 urte hauetan,
eta helburuak ez ezik ere, nola ez, publikoak ere kontuan izan ditugu, ez? Eta gero, ere azpimarratzekoa, urte hauetan sortzailei zuzendutako jarduera asko edo jarduera antolatu ditugula. Guretzat lehen esan bezala, euskarazko kultura sormena sustatzea edo suspertzea oso garrantzitsua da, eta azken urte hauetan egitasmo ezberdinak martxan jarri ditugu, ez? Adibidez batera, egin leku, toparaba, taulara. Eta ikusi duguna da, eta uste dugu hemen ere proiektu honek Oiana Euskal Etxeak bere ekarpena egin duela, orain dela 8 urte zegoen egonarekin alderatuz, Gasteizen aurkitzen dugula, euskaraz sortzen duten pertsona gehiago. Gasteizko Kafe Antxokia proiektua lantzen, Lasarra Kultura Elkarteak 10 urte baino gehiago da matza, hasieratik, berez elkartea horretarako propio sortu zen. Eta, urte hauetan, zalantzarik gabe, Oiana edo Euskal Etxean egindako lanak eskarmentu handia eman dio elkarteari dena asko sobeto lantzeko. Horrez gain ere, beste kulturgune batzuetako ordezkariekin elkartzen egon gara, eta eraikin Ruide Bergara jauregian kokatuko den kulturgune berri horretarako proiektu sendo bat dauka elkarteak. Proiektu honen beharra gehien bat horregatik zetorren, ez? Ikusten delako, aspalditik ikusten delako, hirian gabezi bat dagoela euskal kulturari dagokionez, ez? Askotan, igual beste Euskal Herriko beste lurraldeetan ekoizten diren gauza guztiak ez dira Gasteizera iristen, eta, 8 urte hauetan uste dugu Oiana Euskal Etxeak maila handi batean gabezi hori bete egin duela, eta Euskal Herrian ekoiztu diren proiektu ezberdinak Gasteizen lekua izan dutela, plaza bat izan dutela, baina beti izan dugun bezala guk bi zutabe osatutako proiektu bat irudikatzen genuen, alde batetik Euskal Etxea eta beste batetik Kafe Antxokia, eta Ruide Bergara jauregi horretan uste dugu proiektu hori beste dimentsio bat hartuko duela, eta horren ondorioz hirian euskal kulturak presentzia handiago izango duela. Izango da Aretxikoz beteriko orburuak tipula saltsarekin eta gero lagunduko dugu mozzarella vegano pasta. Eta bazen orburua zuitzea, hemen badegu ja batzuk zuituta, perrexiliarekin. Orduan, nola egingo dugu? Kentzen dugu atzeko partea eta gero kanpoko hostoak. Berde-berdea dauden.